Bermeoko udala herriko hainbat puntutako argiteria hobetzen hasi da. Bermeotarrek besteak beste herriko argiteria publikoan zenbait hobekuntza egin behar zirela adierazi zuten aurrekontuak garatzeko prozesu parte hartzailean eta udala lan horietako batzuk egiten hasi da dagoeneko. Hobekuntza hauek egiteko 17.000 euroko inbertsioa egingo da urte honetan. Hobekuntza lanak herritarrek adierazitako lehentasunak kontuan izanik, Almike bidean, Erreten Lameran, Traken eta Talan egingo dira. Kasu batzuetan farolak tokiz aldatuko dira, bestetan argi puntu gehiago jarriko dira eta beste zenbaitetan argiaren norabidea aldatuko da. Hori bai, lan hauek guztiek helburu bera izango dute. Bermeoko puntu horietan argiteria publikoa hobetzea, puntu ilunak ekiditze aldera. Lanak abenduaren hasierarako bukatuta egotea aurre ikusten da. Bermeoko udala argiterizen hobekuntza batzuk eitzen hasi da eta hobekuntza honek puntu konkreto batzutan egingo diez. Badakizue, igez prozesu parte hartzaile bat egin zala aurrekontuei begire eta han agertu ziren kezka batzuk izen ziren puntu beltzak edo ilun gelditzuten ziren inguruek. Horreri erantzune emoteko eta geure helburukaz bat etorriz, Bermeo seguru bat eta Bermeo argi bat, puntu batzutan hobekuntzak eitzen hasiko gara datorren astetik aurrera. Puntu horrek izango diez Erreten Lamerie eta Trake kalie, Almike bidie eta Tali. Leko batzutan farolak lekuz aldatuko diez, beste batzutan argi puntuek gehitzu eta beste batzutan argizek eurek beste norabide baten imini. Interbentzio honen aurrekontue 17.000 eurokue da eta honegaz itxaroten dugu Bermeon puntu baltz batzuk kentzie. Alanda guztiz be, urrengo urtietan jarraitzuko dugu hobekuntzak eitzen. Datorren urterako zebrabidiek aztertuko diez eta bebai, herritarran aldetik hartzen dugu zen eskarizek kontutan eukiko diez.